Unibertsitatera sartzeko probaren euskarazko azterketaren inguruko eztabaidak zabalik jarraitzen du, behin betiko kalifikazioak argitaratu ostean. EHUk zuzenketa sistemaren bermeak defendatu ditu eta evidentziarik gabe ebaluatzaileen profesionaltasuna zalantzan ez jartzeko eskatu du. Azpimarratu nahi dut unibertsitatera sartzeko probak berme guztiak dituen sistema bat dela. Aldi berean Eusko Jaurlaritzak adierazi du ez duela inoiz zuzentzaileen lana auzitan jarri. Eusko Jaurlaritzak batetik ez duela zalantzan jartzen zuzentzaileen zintzotasun, zuzentasun eta profesionaltasuna. EHUko errektore Jose Ramon Bengoetxak azpimarratu du erabat zilegi dela kalifikazio jakin batekin ados ez egotea eta horretarako berrikuspen mekanismoak daudela, baina ez dela onargarria frogari gabe ebaluatzaileen lana zalantzan jartzea. Unibertsitateak emandako datuen arabera fizikan izan dira emaitzarik txarrenak eta 0 gehien. Batez besteko nota 3,89koa izan da. Euskaran berriz batez bestekoa 6,33koa izan da, gaztelaniakoa baino 0,09 puntu baxuagoa. Gainera euskarako gaindituen portzentajea historia, kimika, matematika eta fisika bezalako irakasgaiena baino handiagoa dela nabarmendu dute. Ildo horretan euskarak izan du berrikuspen eskaera gehien, baina horien ondorioz kalifikazioak batez beste 0,13 puntu baino ez dira aldatu. Bataz besteakoari erreparatzen badiogu, notarik basuena fizikan dago 3,89rekin. Ikusten dena da, ikasgai guztietan daudela 0 eta 10 arteko kalifikazioak. EHUk azaldu du ez dagoela hizkuntza eredu edo ikastetxe jakin baten aurkako joerarik erakusten duen daturik, eta gogorarazi du azterketak anonimotasunez zuzentzen direla. Bestalde Jaurlaritzako Unibertsitate Sailburu Juan Ignacio Pérez Iglesiasek esan du gobernuak ez duela inoiz zalantzan jarri zuzentzaileen profesionaltasuna. Egon daitezke exigentzia maila desberdinak, egon daitezke zorroztasun maila desberdinak, baina profesionaltasunari buruzko zalantzarik ez dago. Bestetik sistema garantista dela, nik uste dut horren froga badela, eta azkenik horrek ez du esan nahi, sisteman zenbait hobekuntza egin ezin daitekenik. Eta erresuma batuko eredua jarri du adibide gisa non azterketa bera hainbat ebaluatzaileek zatika zuzentzen duten. Badirela sistema desberdinak, baina ez dut baloratu hori egingarria den ala ez, esate baterako, zer ekarriko lukeen, azpiegituraren ikuspuntutik, zuzentzaile kopuruaren ikuspuntutik, eske hemen gauza asko hartu behar dira kontuan, baita antolatu daitezke epaimaiak beste modu batera. Bien bitartean EHUko hainbat irakasle eta ikertzaileek sinadura bilketa abiatu dute usapeko zuzentzaile elkartasuna adierazteko. Agirian salatu dute sortutako polemikak ez diola soilik EHUri eragin, baizik eta hezkuntza sistema publikoarekiko konfiantza eta haren zilegitasuna ere kolokan jarri dituela. Martxoaren 17ko greba orokorraren ostean 1.500 euroko gutxieneko soldataren aldeko borroka enpresa eta sektore hitzarmen guztietara eramango du LAB sindikatuak. Gutxieneko soldataren aldeko borroka hori, negoziazio kolektibora eramango dugu, negoziazio kolektiboa indartzeko asmoa daukagu eta sektore eta enpresa guztietara eramango dugu aldarrikapen hori. Horiek horrela LABek helburu argia defendatuko du negoziazio guztietan, sindikatuak ez duelako onartuko pobrezia eta prekarietatea betikotzen dituzten soldatak. Aurrerantzean beraz, sindikatuak gehiengorik ez duen hitzarmenetan ere borroka eta mobilizazioei ekingo die egoera gainditzeko. Intersindikal guztietara borroka eta mobilizazio eta greba planteamenduak eramango ditugu. Uste dugu sindikatu bakoitzak duen ordezkaritzaren ondoriozko ardura hartu behar duela, eta intersindikal horietan adostu behar ditugula garaiak izango diren borrokak. Eta horretarako indarmetaketa ezinbestekoa da, eta sindikatuen arteko indarmetaketaz gain sektoren artekoa ere bultzatuko dugu. Eremuz eremu borrokak aktibatzeaz ari gara, eremuz eremu grebak eta borrokak aktibatzeaz ari gara, eremu horietako lan baldintzak hobetzeko, baina baita ere patronala modu orokorrean mugitua arazteko adostasun zabalagoak eta langile guztiei eragingo dien adostasun horietara iristeko. LAB sindikatuak nabarmendu nahi izan du orain arteko ibilbideak eta bereziki greba orokorraren arrakastak agerian utzi dutela, Euskal Herrian gutxieneko soldata propioaren aldeko babesa gero eta zabalagoa dela jendartean.
Ehundaka lagunek omenaldia egin diote German Rodriguezi, 1978ko San Ferminetan poliziak tiro hildako gazteari. Aurten 58 urte betetzen dira. Urtero bezala, San Ferminak 78 gogoan elkarteak antolatu du ekitaldia. Bertsolariek eman diote hasiera ekimenari, eta bertan ere izan dira erraldoiak, txalaparta doinuak eta hainbat txaranga. Monolitoaren aurrean aurreskua dantzatu dute, eta Streetwise taldeak orduko San Ferminetan oinarritutako kanta abestu dute. Josu Txueka, San Ferminak 78 gogoan elkarteko kideak azpimarratu du poliziaren ekintzak zigorrik gabe geratzeko borondatea. Gasteizko Martxoak 3ko elkarteko lagunek ere hitza hartu dute ekitaldian. Izan ere, 50 urte betetzen dira aurten Espainiako poliziak 5 pertsona hil zituela. Urtero berezia izaten da German Rodriguez omentzeko uztailaren 8an egiten den ekimena. Omenaldiak Germanen memoria bizirik mantentzea du helburu. Maruxak taldeak San Ferminetan eraso homofoboa jasan duela salatu du. Taldeak azaldu duenez, astearte goizaldeko 2 aldera, 2 gizonek taldeko 2 kide eta beste 2 lagun iraindu zituzten oihukatuz eta kristalezko botilak botaz. Instagram bidez zabaldutako mezuan gertatutakoa gaitzetsi dute eta gogorarazi dute eraso hauek existitzen jarraitzen dutela eta benetakoak direla. Hala, norberak bere burua eta ingurukoak zaintzeko eskatu dute eta adierazi dute espazio seguruak sortzea denon esku dagoela. Mezuarekin batera gogorarazi dute halako erasoak salatzeko Iruñeko udalak baliabideak jartzen dituela. Hala, harrotu LGTBI+ zentro publikoak erasoak identifikatzeko eta salatzeko eskaintzen duen zerbitzuari buruzko informazioa partekatu dute.